Aprebatxatu nahi dut momentu hau baita ere adierazteko nola orain dela ordu erdi bat jaso dut Fomentoko ministroaren deia proposamen bategaz, eta proposamen hori da datorren astea 23an batzartuko garela Madriden Zorrotzako proiektua, trenaren lurperatzea proiektua lantzeko, eta nik uste dut horixe dala importantea, erakunde bion artean elkarlana, erakunde bion artean kolaborazioa, proiektu hori aurrera ataratzeko, eta behar dugu lehenik eta behin akordioa lortu, horrezetarako pres nago, beti izan da geure proiektua, eta baita ere behar dugu estudio informatiboa ataratzea urrengo pausoak emateko. Uste dut batzar importantea dela, eta hortik aurrera seguru nago Zorrotzako proiektua aurrera joango dela. Bale?